Pago luze lodita mardoa. Nora dira zure arrotasunak? Zerbaitek sinistu ez, zegoala zu baino indartsuagorik? Zure horri edo ostro argi egiten zutenak zimeltzen hasi dira. Laster igartuak ikusiko ditugu. Etorriko dira ere gizonak, beren aizkorakin, jo dezulako lurra. Ta lotzak enduta, txikituko zaituzte, etxeetara eraman, ta zurtan erretzeko. Ona zertara etorri diran zure errotasunak. Ni makurtzen nintzaion aizeari, eta nago orain, zutik kalte gabe. Ipuin ezin hobea, adierazotzeko gizon arro, astin eta buru iritzikoei nola geroenean izango diran beratuak. Burua makurtzen dutenak izango diranak geldituko dira zutik, kalte gabe, aixerik gogorrenak garaitu ezin dituela. Zenbat mutil eta gizon arrok indarrak erakutzi nahiagaitik, iritzirik sendoagoak dira dela burruka eta makilaka, garaituak esan dira, jo dute bea, lurpera gorputza eramateraino. Arrotasuna, zenbat galdu dituzun. Horregaitik, egia garbia da, beratzen dana, bihotza arrotuz, beratua. Esopok baino hobeto jakin behar dute egia Jesukristoren eskolan hasi diranak. Bada, ez inoiz burua goratu gehiegi, eroria izan ez zaitean beregi.